Egunon. Zer moduz? Eixo. ¿Cómo se hace? Jode bizi modu, Dios. Zemon zinat? No. Danel? No. Eta Gorka? Jode bizitzi hau. Ebaldi kategorikua. Ez, horretu bat, Bai, ederra. Presari gabe, Gaur gaina frontoiek ez dakazu, Ederki. Bueno, hemen gaude. Gorka Atain eta Eñat Urristiren etxian, baita ere dago gurekin Danel Mandiola. Bai, ordeon. Iso, Erdion. ongi etorriak txitxakera. Ergazo. Eñote parte hartu izan du. Bai. Gaur telefonoz edo nola ala moldatu geha, eta gaur aurrez aurre nun eta Danian. Bai, leku darrian junto behar. Ona, leko garra dau. Bai. Ni domekan baniko hueltan eta egia esan irudituko nitzake beste puxka bateako, Baina, bueno, dana ezin da. Ez, ari ginen komentatzen gaur Euskal Herrian Donibane Loitzunen hain justu aurkeztu dela datorren urtean liga berria, Liga berriaren, formatu berriaren berrikuntza batzukin. Entzun duzue notiziria o jarraitu duzue? Bai, bueno, dana ez dugu entzun da ikusi egin, baina bai ikusi gu ze urten da ben, ze txapelketa gongo dizen, presentazioa da bai, ze ikusi gu izan. Gero zoze aldatu da, puntuazioa. Ez irakurri asko, baina. Ba, esan zuen, Frantzian bezala puntuoko ziela da setetan, setak amabi baino puntu izotxe mazerun, setan tantuak puntuazio sistema diferente bat ongo zara guztet komentau zela, eta hori, esan dugu gero beste puntuazio arrara bat ongala masterrak eta... Bai, gero, ondo ulertu badet, puntuazioa 8 Grand Slam daude, baina 6 gehienez hartuko dira kontutan. Eta masterretan 17 daude, baina 8 master bakarrik hartuko dira gehienez. Ez, iaz, puntuak eta pilatzen jute zan, ez? Geixak jokatza da zenak, baz bentaja. Geixe, bentaja itzela, bueno, eta gero gainetik antziare, bai, Bizkain Cup, zuntzako zuzenian tokatzen zaizue, Gorka? Bai. Oixe, ikusi gu dala, hemen Danian txapelket irabazten da benak, da gero handik etorriko izela bikote batzuk. Da, bai, oixe, azkenengo ez jokatuko dala, da, oixe, akeu momentuz. Nik ere bote prontuan, bote azkarrean izketan, zatian letxo goizien entzun dut eta ikusi dut aurkezpena, eta ondo ulertu badet, urtero El Dania Invitational jokatu izan duzue, aurten ere bai, hasi da, eta horko irabazleak sartuko da Master Bizkain Cup hortan, nola da, inaut? Bai, hori da, guk oan arte aurreko 2 urtetan jokau dugu, hori da zeuk zen zumezena Dania Invitational, eta hori irazte zoanak, irazutxe zoan da listo, baina aurten plus bat eukiko txapeleta hori irabaztiak, eta izango da hemen Daniako Masterrian jokatzia. Hoi gaina Gorka da, demokratikoa da, Azken finean horrez dago txoakerik, deno daukazue sartzeko aukera, gaina hasi zarete, 3 funtzio jokatu dituzue, eta puntuak pilatzen hasten dira, ez da nola, konte iguzue puntuen pilaketa nola dane? Izaten da, hor hilabete oso lehenengo hilabeti, aurreko Parisekun 29 zinen jokatzen, amaitxuko da benduak, eta amaik astakitze jauzten da, azkenengo gunin edo jokatzegune, da itxen da lehenengo 8 delanteruk, eta lehenengo 8 zageruk jokatuko da Alkarraz txapelketa bat, eta puntuazioa izaten da, iniela dako txe irabaztearen 5 punto irabaztezuz, bigarren 3, eta 3 itxemazuk bat. Da horre sumetan zoiz hilabete osun zier, da horren arabera, klasifikazio itxen. 22 kuadroa zaudete, beraz 6 kalean gelditzen dira, ez da? 3 zagero eta iziru betzakatu da kanpo. Eta zemoz hasizeate? Bueno, nik uste hanbengo zera bintzat ondo da sinala, nik uste esperientzia batekin, eta aurreko urtetan dakon esperientzia basagula gainean, da berrixai nerviosismo puntu hori garrizakola hasieran, eta bestiok aprotxa bendula ez, baina nik uste egon egunak eta kinela pasabala, dana konfiantzia zen jungo jala, eta kompetizio txar bat ipineko zaula. Aurreko zuek 3. urtea dara mazleia, ez? Irurok. Eta aurreko urteetan nola kokatu zarete, sartu zarete invitational horren
zen, salkapenetan? Bueno, nik lehenengo urtean nintzen sailkatu lehenengo sortzean artian, joan zen urtean bai, hirugarren sailkatu nintzen da gero hemen Gorkan kontra finala joka benoan eta galdun genuen finala, eta hemen Danel da gauna hirugarren gauzean, Gorka gauzan lehen, ni bigarren da Danel hirugarren. Ni lehenengo urtean bezartu nintzen txapelketa hirugarren pentsa dut, baina gero bai semifinaletan ez ginen ondo ibili bat bez, da laugarren gelditzu ginen, da hoxe izan da modun, guk irazien duen, inoiz bigarren, da Danel hirugarren. Iaziro zintzenoten, zein Bicenterekin pareja hain zeinen kontra? Inaut da Oienart. Eta Oienart. Bai. Pareja potentiak, Bai. Erke, aurten pizgarri hori daukazu, ez? Irabazten duenak, hor sartuko da hain justu, Danel, haze aukera, ez? Bai, aukeri hona. Aurten oso gatxo, nik pentsatu horre txapelketi irabaztiz, nik esango neuke, aurten nivel gehiagola aurreko urti baino. kuadro bia. Batez be, atzeko kuadrutan. Bai, Ze aurten etorri aurreko urtin portetezan egon, Gorka Sorozabal bamendari lurtu oso profesionalik jokatzen da biena. Iturralde be ontsa etorria, baina politxo jokatzen da. Kamborundegi bai aurrin, veterano da, errei Honek aurrian Garzia eta itxura hona. Bai, oso, lehenengo honetan bintzat oso itxura hona mandu. Oso gogor jotatzarek. Jo, Vicente hor dago, lehenengo unean batzuk da zuen Vicente ez da zirazten zazioen ondio. Ia eta osoa faltala eta tranquiloteko. Ia beti amaitxo horreko ganeun da. Angolxian hon bat, Iru Vicente. fontzina pasau di, hau de ontxe ondo, ontxe txarto, da gero baketxo beran leku ni pintxan juten da denporia, azkenine azten zazpi fontzina, di ez da bi egun txarra eukitxa Ematen du, esate bat, temporada motxa, baina azkenean ikusiko da zeintzuk gauden hor... Aurrin da bezenak beti da zaurrin. Bai. Gari holanda. Baina, nik Danelek zena, itzapa urten inoz, baina gogorra behizango da hor, txapelketarako klasifikazioen mintzet postuan bat lortziz, nivela notzako da altu hau da. Baina Gorka zelako eskaparatia ere bai, Bai. Leheno, bat ez duen Dania hortxe zegona, baina illa ezerrez, apenas aipatzezan Euskal Herrin Dania jokatzen aizala, edo pelota harik, eta hoen berriz, fokuan sartu da, eta ez sartu bakarri baizik, eta parte ere, bai, liga berri hontan. Bai, Orduan? kusimiko bazan urtetan da, gero gauzak pasabala, da, ondo juten bada. Materiala, benik esatezun pelota berrik erosi ditula hori atera dira, edo... Ez dira, ensaiatzeko bai atera dugu pelota bizi horrek, baina nik nire iritziz bintzatu oan dio pelota horrek bizixia dira atatzeko. Zeitu, iaska eskapada... Bai, eta bizi, baina oso bizi biltzei. Eta gero niretzat ez daun etxe ondo bai, ensaia gutxu pelota horrekin, eta ero jokatzeko ibiltzeu lehen gozarrak. Torban, diferentzia asko igartzen da hor. Torban, niretzat hori ere ez da ditxu ondo dagoen. Eta gero, esan zuen urtarretik aurrea, ja behin 3-4 ensaioak genian, ateako bela. Zorak, pixkanaka, ez da? Bai, horrekoan apurtu mire eta kosturak aldau, eta... Gero oitxu behin goga, baina oin momentuz ikusi gune, oso bizisek. Oso bizi. Bai. Hori ez da bat ere hona. Lehenko ensaio igendune, jota entera guz da, kantxan sartu da, baina zer da, oi. Gero bestikin bastante ondo, baina oitxu miar, ez da bestik. Zuek, temporada urte desberdin eukidezu, bakoitza bere egoeraren arabera, edo zuk Danel, 24 hortan Daniatik ametsu zenun, Euskal Herrira jun, da han zehatu zinen txapelketa jokatzen, edo markinan antolatzen dituen partida hoien barrun. Markinean beti, barisekutan jokatzen gaztero, da gero txapelketa diferentik, oin azkenak adibidez, Bizkaiko finala jokatu gendun, Gorka Bixok elkarren kontra, gero Bullet Team Series jokatzen ibili ginen, da gero Danele, Bullet Series aipatzen dezula, zemoz junda esperientzia hori, ze ankera hartzen diozue, basai esan. Bai, diferenti, innovadora. Osa, gutzako esan, gu beti hoitzutega elkarren kontra jokatu, parejaka, ez ekipoka, orduan rollo, gu behitzen gure ekipun oso rollo ona sortu zen. Alkarrean animetan denpora duzun, da irabazi gendu gaina txapela, zik egon, gutzako. Eta ditxos asko karbonozko zesta horiek,
Nik ez te pro bat. Nik proba honean ensaietan, da ez dut horren beste diferentzia, ondo, jokatzeko eta ondo. Baina gero ja, esaskuen eta balak esaskuen alegintzeko aritxaz jokatzen, baina jokatzen txapelatzen jokun, da nik izaten ni asko segurua sentitzen ersestiaz, da... Bai, gero baina upsalde izatzen, bai, horrekin, bai, pixkaten saiatzeko eta bai ez, baina ja partido bat ordu bete, ordu eta erdi jokatzeko urrengunien besua eta gaizki ukitzezu. Igertzen da, Nipe pro bai, baina 10 minitxua, klaro, gertan ondo, pelotik ondo urteten da, begari, baina bixe, gero denpori biltzen baza, besu da, igarritzen da, lepu, besu, danaka. Ni bixaramunian gero, bai. Osea, oraindikan urruti xamar ikusten dezue, zirkuito barru, bai. Ze ensaiotan da bai proba da, baina partido oso bat, ondin oztopen zan ino jokatu agenik horrez estiaz. Ordu noiz, proba ondea, eta proba. Da, luzera ikusi zen urten duen. Eta gorkazuk parte hartu duzu, bai prebietan, baita torneoren bai konta iguzu, pixka bat aurtengo ibilbidea nolako izan dezun. Ba, pentsa eta mendik bueltau, eta lehengo hauzi juginena, San Juan de Luz, ez da inun izan, Olestarreko prebiseta. Gero ize, prebisa batzu jokatu, udan osegorren jokatu noan, bai, da, bixe, Bullet, Bizkaiko, da, hor da dozen txapelketa batzuk berritxun. Bizkaikoa, nola, zein izan duzan zure ibilbidea? Danelen kontra jokatu noan finala, da irazi gendun guk. Ba, horien txeizit, ondala, ona etorri aurretik, izu. Arme eta bera, nita, Aron. Begio, Iron Cupen parte hartu zenun? Prebisetan jokatu. Prebisetan. Bueno, klaro, eta gero leke sartu izan, osea, lesionau izan, da ni suplente sartu nintzen, da irazi gendu partidu, baina gero tanteu puntu gaitxik edo ez dait kanpon gatu ginen da. Gero, Carmenetan ere parte hartu zenun? Prebise jokatu. Prebisa. Bai, finalaren enkontrokien duen. Basket eta ladutx. Prebi horiek nola ikusten dituzue? Ondo, nik uste bestiontzako, gazientzako azken esan nomezela oportunidad ala azkenian horre goi maiakoakin jokatzeko, baina gero igual bigazte sartzen bezu Gran Slameko grupo baten, ba nik uste hor ja asko igartzen dala diferentzia. Hori, guri posakun markinen nahi dez. Parejak eta nivel hau tipinizkero ondo, baina nik markineko probisi jokatu neogan, Javier, ez dakit zautuzun. Javier Urrutia? Bai, Javierra jokatu neogan, da galdu gendun semifinala, Gorka eta Arben kontra. Osea, kategoriza barrinen sartuzkoen egin eta Javier sekulo oztogule jokatu, da ladutx eta bazke parejan, bai, orduan hori, nivel haute hori, besta. Eniaut, eta zuk berriz, ala, urte izu hori ona ez? Bai, amendik buelta bintzen nien, bertan aiautokoan goiko dituzien Zumaian da lekitxon jokatzen azteko amendik bueltan segidan. Gero gorkak izan duen zela prebisiaketan jokatzen hona ez deteuki non euki aukerek finaleta eta jatzeko ere ez Bilbon da ez Markinan. Eta gero Udia jauzan eta Frantzian jokatzeko aukeri emazieten goiko eramanen partetik. Eta horre gutxinaka hasi nintzen, igual esan izan zagoan duzen da esan izan hasiera hona, nervixo puntuak bai. Eta hori, gero Gran Slamean Gernikakoan Zabala eta Bixok lortu nun sartzia. Da nik uste hor konfia hartzen jo nintzela, gero Gorkakin, Soro Zabalekin poko master bat irabaztia lortu denun. Eta udan hori, gero mundiala banakakua izan zen frontori laburrian Iruñan, eta hori ere irabaztia lortu noan. Eta nik uste sorpresa handixena izan zela Winterrian jokatzia, ez? Winterra gaina oso ondo juntzagu. Semifinaletako sailkatoz Gorka, Soro Zabal eta Bixok. Ustekabe hartu zenun, lehen da bizi Goikok deitu zizunian iparralde jokatzeko? Bai, nin pentsatzen Juan Sorten bezala prebisa batzuk jokako nola, eta ero beti bezala mutrikuko txapelketia jokatzen jaixetan da jokatzen dena. Eta bastante sorpresa izan zen, esan zenien udan iparraldean jokako nola. Tankera hartzen zenun Winterran ere sartuko zinela, edo... Bueno, nin pentsatzen horre iparaldean jokatzeko bi delantero sakela burake, Aritz eta Barandika. Eta nin pentsatzen igual honek Alex da honeanak ere bazuela, eta igual beurak banteman sartuko zola, gazkeien hori mazio, baina nik enion hartzen Winterra jokatzeko tankereko handio, nik pentsatzen hori handio gauza asko zozela ondotxeko, eta gero nik uste iparaldeko temporadai nahiko bukaera borobila maniola eta hortik etorri diala beste gauzak.
Gorka, zuk esperantzen bat bazenun Winterran sartzeko? A ber, segixe esan, nik Donosti da horrepe jokatu neba esan, da goiko bai izaztenen ternika jokatuko nebara, baina prebisa jokatu neba esan, da semifinaletan kala ju ginen, da ez ni gero gaina argi nauken honan atorrela bai Dania, da idei neuken ez, no jokatuko. Ez, bazenekien gutxi jo zenula parte hartuko, eta nola ikusi duzue eniauten bilakaera oain dela 3 urte, etorre zineronea mutiko eskor bat, sakea ezin asmatu, ez da, orduko ikusi eta baingo ikusi, Daniel, ez? Diferentzia jarra, bai. Hemen ikesten da, beti zan da, zestan gehixen ikesten da, kantxan egoten. Bai. Da, ordu sartu eta sartu, hor txeixe, hola txeixen, mejorixi, da, mejorixi itzela joa, bai. Bai. Oain, urrena tokatzen zaiona, Gorka hori da pausu ematia, eta ia lehenago edo geroago han sartzeko, ez da? A ber, ze pase denan, da ikusten kongo. Eniaute, garbi ukizenon, Winterran jokatu eta Danian parte hartzeko ere bai, edo hitzegindako zerbait izan da enpresen artean, edo nola? Ez, nik joan zen urtean, horamendik bueltatakoan guk kainiako benedi abizo behar zion, aurten ze pentsakera sekon etortzeko, ez? Berak ere kuadrua betetzen joteko, eta nik Gorkakin da, Danerekin da ikusi genuen jendia etorriko zala, eta orduan pentsa genuen guretzat ona izango zala berriz ere Dania etortzia, eta nik zenuan baietz etorriko nintzala. Eta gero ja, kontratu eta firmatu azekaunean ona etorri zen Winterra jokatzeko aukeria, eta eramanen partetik ez duzte horra arazoik ipini denik ona etortzeko. Eta zer egiten duzu ikasketak, zuk Daniel biharrian ikasketak egiten aizean, edo... Ni oin arte 3 urte lanin egona, da oin arte estoztien sekulo pegaik ipini una etorteko, baina urten baia jefik esazten edo batu, edo jun, da, bat ezin egan, una etorti eta biharra lageti. Bueno, gurazukin da behinoan berba, itxitxe gazbe bai, eta zaztia, bueno, gaztiza da aprobetxau, jun, da pasago ondo biharra ingo zubero. Oso gaina Daniel etxea edo zein familiko pantaide bat, ez? Esplikatzen hastia bakarrikan. Pelotari danak espliketan, espero, 10 minitxu biharra. Podcasta osatuko genuke, goio gana, osea, Feli Mandiola, Danak, haitxe, bai, goitia. Haitxe Mandiola. Goitia. Juan Bitxen ibilitako gara, ez da? Bai, da Mexikon, bai, urte askotan. Mexikon urte askotan. Gero goitia haitxe. Haitxe, Goitia irusemik. irusemi, Feliz, Feli. haitxitxe. Danak, da, gero, goitian anaixak, da, haitxitxen anaixik ez dakik jokatu, tio, esatean, erakutikela, tio, gondez, bai. Bai, familia dana. Bai. Zu berriz horka ikasketak egiten aizea? Bai, ni unibertsitatean hasi nintzen, justo ona etorri nintzen lehen gurtin. Da, hoxe, irakaslekin berba egin, tutore pertsonal bat hartu, gauza gestionetako, klaro, esan mina finaletan, nian bena urtarri egin dizela, eta orduan berba mineban, harina egin, edo bueltan, nire kabuz landu gauzak, bueltauta esan minak egin, da, bueno, hain arte ondo moldatuna, urten banoi hor, poco a poco. Online jarretzen duzu, edo... Bai, bueno, apur bat neixin behin, bai, lanen baten behar izateot, edo irakaslen bateaz kontaktu nipini, zozen bibaot, edo... Eta bai. Baina, bueno, ondo momentuz, ondo, esto, enak egetako modon. Bueno, eta Winterra nola ikusten aizeate, zuek, eniaute jokatzen ari da, zer guain ikan ez du maitxu, bate daki noaino iritsiko da, baina, bueno, dagoeneko, zure ibilbidea, olatu bation zaudela ematen du eniaut, ez? Urte aukerak eman dizute, Bai. aprobetxatzen aizea, ustekabean ere partidu garrantzitsu bat irabazi zenieten Barandika eta Lopezi, eta orain etxeko lanak eginda, Daniara eta Ligaska oaindikan jokatzeke. Bai, guk hasieratik saia ginen fetxak ondo kuadratzen gero Ameriket Dani etortzeko, horrek genuen 3 partido gure grupoko segido jokau genuen, eta ustekabian zein finaletan zelkatu gara aurra gabe, partido bat galdu gabe, eta Ameriket etorri gara, hemen kinela jokau, Gorkakin oan dio geixo aurain, egunero jokatzen, bata ez ditxo isikasi, eta gero
prestau semifinaletan bueltatzeko. Ales eta Del Rioren kontra lehen dabiziko partidan larri xamar edo hili zineten, Bai, ni behintzat, ni uste hasieran petzatzen nintzela egongo alako nervioso, baina gero nervioso xamar ipin nintzen, lehenengoz eta irasi nun, baina bigarrenian beurak Del Rio eta Alesek eskumi biziagin, pelota biziagin pilua minen zigun, hau isatzen hasi ginen, ikuste denun irazteko aukeria zabala, lehenengo partidintzat irazteko aukeria zekaula zein finaltan zailkatu nahi baenun, eta nahiko nervioso xamar ipin nintzen nire partetik, baina bueno, iraztia lortu denun, eta hori zen. Baina nik hori normala ikuste dut, frontoiek gora arte beteta zure lehengo urriko, Gernikako gunan dixe, lehengo askotan jokatu bariko lan publikoan parin, eta beti daukiz hori presio puntu urten da ondo nahi zulein, ez zule nahi, partido egun bat jokatu, da espektakulo hona emon, eta ardu nik hori normala ikuste dut, ezin dela jun eta lehengo partidune arroi hau, hori nik... Ja. Daniel, esaten da bezala, baina marron, area jun, hilebetean behin partida bat, eta 2000 lagunen artean, aurrean, telebistak ere retransmititzen. Nik behin eukinean aukeri holan Gerniken indala 2 urte izango zen. Mexikon irabazita gero aukera bat Moskuen Ales da nik jokatzeko partidu frontoi beteta zuela Gerniken, da esperientzia poli bada, esan txapelketi, zimaz, prebisioa zan, baina esperientzia polizia diferente. Esan txapelketi izauko hori presinoi ondo jokatzeko, baina, bueno, bai, pintxen da nervioso horremazte jente behin. Hor, txapelketa aurkeztu zanean, zue bilok, pentsatzen zenuten, inaut, bere lagunarekin, aldatuko zala, aldatu diren tokiraino, edo esan zenuten, bikote honek, hortxe de relleno, borka? nik bai pentsetat hor bikote batzuk dago izela, favoritos, hori beti da, baina batzuk bai dago izela favoritos, legez honen taldin, normalin ikuste zenun favorito modun, Barandika da López. Da gero beste iruren artean nik hasieratik zenun, horre edo ze alda pasau, kusi honek zelako partidu jokatuen Barandika da Lópezen kontra, eta bi utzira hasi ben, orduan. Beste taldin igual bai ikuste zan argixaua, da sustu gondalabe bai, orduan, eske peloti bero bila da, edo ze pasau alda. Urrutira jogabe, atzo bertan, Daniel? Atzo sorpresa. Johan eta Leke kanpoan gelditu dira, eta zean, garri ez da? Nik ikusi noa zanin presentazio eta hori, okorkak izan da bardina. Grupo baten favorito klaruk zin, López eta Xabi, eta gero beste grupo nik pentsetan eban, Johan Leke da Aritz pasako zi, baina behitxu, Johan da Leke egundik kalera. Da, hone peira bazitzian Aritz eta Xabi, orduan gero amaieran danak izan da, bai, amaieran meti barnek irazna, baina, bueno, behitxu momentuz, orduan egoin pasako da, gero zoaztu pasako. Aritzek santzigun txitsak podcast batian ustekabeak emango zirela eta asmatzen ari da. Ja, egondi, bi behintzen da gondi, ja. Bai. Hori, zer da, joku set sistemaren gatika, bueno, edo hori, ez? Bai, gero niretzat, bai, hor, gure partiduan Barandikak eta Lopezek, nik uste, beuran buru ere jendiak zaten zuen, ez? Favoritua ziala, orduan txel ligia iraztetik zatozen, eta igual, lehenengo partidu hori ere presio puntua deguizoela beurak. Eta guk sekulako partidu gauta aprobetxatzia lortu genula. Baina, oan nik uste toan dio Xabik eta Lopezek gauzaskoak elazateko txapelketa hontan, urrengo aztian ikusiko Manzita ladutzen kontra nik uste hori partido gogor eta saio bat pungoala, baina hortxe desitxuko da niretzat gure taldean zein finaletan zeikoa. Zion, Barandika eta Lopezen kontra, zure buru barruan ze pentsatzen zenun, aporto da, zeren mundu guztiak esateo, jai daukagu, eta azkenean, ez alda egoera honena... Poco que perder y mucho que ganar. Poco que perder y mucho que ganar, ez? Ez, nik hasieran pentsatzen turinagan, ez, hartu eta bota mirazela, eta partido horretik goixerrekin aurra reflexioa handi bat eukien esalen bihar hori, partidua aguantatzea junbiaren nula geuke bai peloteatzen nahiko lan onna etxen genula, eta gure partidua ziren gorkata bisok pelota iru bizi aukera genuen, eta gure taktiki hori izan, pelota bizi egin atakea jotzia, eta gero partidua pasabala geu pelota beuren motelakin min geixo etxeko zen, da orduan beuren pelota motelak eta berrixea gatatzen hasi ginen,
eta ikuste genuen pelota asko zela sartzen, eta beurak igual, normalen ez duena faiatzen zozula, eta hortik gunzala gero partidua. Inaute, goixerri izena aipatu duzu, ze garrantzi aukitzen ari da zure bilakaera hontan? Handixa ez, niri eta muturuko umean hori betienik asko zaindu dugu, ni 5 urtekin sartu nintzen danobateko klubian eta beak hartu zigun txikitzatik ez, pilua eragutzi dugu, pilua ordu sartu dugu gurekin da pilua partido ikusi dugu. Gero asko kaso etxen jungea behai, eragutzi dugu gauzak zelaen behar dian, eta nik uste konfiantza plenua batera goixerrekin da goixerrek esate itxenakin. Eta orduan beha kaso etxen jungean, beak olaxe plantau zoan partidua, gaztelinen izan bezan aurreko ostegunean olaxe plantau zoan partidua, beak zan zoan pelota motelagin ere guk alkoenula eta sartzea pelotak eta konfiuta zagon baietz, eta jausan eguna eta perfecto orten zuen, esan dakua gerten zuen, eta irasin genuen. Eta gero, 3. partida, Ladutxe eta Manziren kontra, horia ez da hain favorito ja demostratu zenuten hor zaudetela. Bai, nik horre ikusi genuen set bat egin da zein final eta zelkatzeko igual ez da seguru izango zen, baina kantidatura handixok genula. Eta nik nerviosismo punto handi bat igaren noan egun hortan nire partetik. Eta esoan ertetzen, Mikel segulako lana zauen txin, eta agobixo punto bate bai. Eta gero, bigarren setian nik uste pelota esain bizixekin gorka beha dominatzen hasi zala, Manziri, eta hortxe izan zela klabia. Gero para tanto seta bukatzeko, eta 3. setian gorkan 3-3an bi paeru bat, eta gero nik zabalea, eta partidu irazien. 3-2 eta tantu polemizu, Ranel. Zue gantzineten bideok, ez? Gorka eta Ranel. Nik emendikan ikusi nu maili zirin egon ikusten da. Ze arraio pasada hemen. Kanpotik atxik, uste nik lehenengo recuerdo duke, juezake buelta maun pitamolaz, ezageruk alkar molesta usin, da gero hau erreboti eta guzan Ladutxe zesti sartuan, karo, ordu pelotik kutuan edo, zonek erreboteuan da falta iban, da, bai, kanpotik esan, klar ikusten. Nola ikusi zen? Nik ikusi noan injan Ladutx peloti hartza zegila, hor molesta biban, ordu nik inbiable ikusten noan Ladutxei tanto moti. Baina, juezak eure emotzien tanto da, eske noan urartzen. Bueno, eta protagonistak zer kontatzen du? Bai, Manzik uste botazola rebesian pelotia, gorka sartzea unzala estorra hausian, para hausian beurak, baina rebote, nik enion entzun jueza izez, eta rebotea zatorren pelotia, eta nik bastante eskutan agan rebotea, esan, rebotea ongo, eta tantua seitziak, ala. Eta Ladutxe hartzea junzan, eta nik sestu ipinoa rebotatzeko, eta Ladutxe josien eri sestua, eta bideoan ikusten da, reboti botatzen, eta metro bat gero lurra jotzen da. Eta juezak esatezien tantua bestiantzago zala, eta nik esatezien hori inbiablia zala, sestua ikutu ziala, eta Ladutxek esatzean gaina aurretik, sestua ipini zoala, juezak berriz esan zoalakoa, oza, buelta penda zoalako. Eta orduan nik izaten noan, inbiablia zala beurei tantua matia. Baina, eta gero eskerrak 3. ipai hori zauan antxon barrean eta lortuen tantua buelta ematia. Eskerrak, Eskerrak. Inaut, gero sekulako istilu bat zenun juezak alako erabakia edo momentu hortan, asarretu intzinen. Bai, asarretu bizi gaina, ez? Bigarrez eta irazien nien gorka izan nion partidu iraztea omiarri nala, 3 partidu irazi jargen nula. Eta hori izan gure objetibua, eta ikusinuan hori, ezinoan sinistu, tantua beura emango zizuela. Eta orduan niri daina jugadore beruan nahi, oan saiatzen hori, Lanzter bestien esan nixuen, honek saioan egela hemen, danian malausti txitzen, baina... Malausti joan gau, Beru, horre tezin jazko goten da kantxa barrun da, hemen diru goten da jokun da, hor beru da. Baina hori, esan nik inbiablia ikusten hori. Eta juezak esatzen da, beste juezak aurrekoak ezagixan zepatu zen, edo esaten bestiantzago zala tanto. Esaten nion zeba, eta porque beste juezak esan dugu. Orduan noan ulertzen zer zagon pasatzen. Goixerrik zerbait esan dizu alako... Bai.
beso altxak eta kristonak esaten da txutzeagatik. Bai, bueno, esan beti izan jugadore berua, eta beti izan ditxolako aktitudia kantxan ez dieluki garrez, eta bai oan frontoia beteta guanean, eta bai lehen mutregun ondala posturte frontoian inor zanien oten ere beti zatezian olako aktitudiak ez diela. Nik uste urtiakin mejoratzen munela, baina ondio asko gatela mejoratzeko zentzu hortan mintzat. Seguro, baiatz. Eta bueno, guain ligaska geratzen zaizue, bi pareja matematikoki ez dakit salkatu diren, bai, Urrutia eta Baske eta bestaldia Esterkia eta matematikoki falta da, bikote bat. Gorka zein ikusten duzu zaiztatzeko aukerakin, bueno, aukerak hor daude Barandika eta López, Alex eta Del Rio, eta Manzi eta Ladutx. Ba, ni hor, bueno, hain gaztelenin egongo da klabi, ikusti ni pentsa dut, hor justo Ladutx da Manzi be partido oso bat jokatzen aukerak eukialda bezala, baina, klaro, gero Barandika López be, ikusitxe Durangon bezalako partido jokatu bien, ba, ondo jokatu izkero, irabazi aldabe, orduan, eurek zelan dago izan, fiziko kaber ondo erantzutetzien, da, ze pasatzen da, baina bai aukerak ni pentsa dut, dana daukiezela bardinek. Nik Manzi ikusi nun jokatzen, da Daniel izugarri partido hona intzula iritzen zaite, seguru, kantxak ubritzen, hemen Danian bere garaian ikusi genuen bezala, atzelari benetan langilea, fina. Bai, fizikoki nitzako oso ondo preparatu da Mikel hain momentuan, oin urtean jokatu txuzen partia asko oso nivel altu da jokatzen, kantxak asko kubritzen dau, gitxi faieten dugu baina, gitxi faieten da kontrarizio bat, da kontrarizio txarra. Bai. Bai. Hor, Ladutxe da pixka bat irregularra, egunaren arabera, nola etorriko den. Bueno, Ladutxe ere jugadore fizikoa eta Ladutxe ere pelota asko sartu, gero peligrosua sekulako indarraga, eta ni uste hor partetik Ladutxe peligrosua alda pasau, bestian bai lehenengo setian o biharren zeta ziren ja bost pasa inzoan da orduan ja pixkat tronkoza, baina gero adibidez perfectoa esanatatzen, bost pasa intzoanetik perfectoa esanatatzen da esoen faltaik, gaulakoik eta eskuta ere esoan askoaten. Orduan ni uste Manzita Ladutxek bai askoakela esateko baina nik behintzat handioko favorito Barandika eta López. Bai, nik ez dut hain garbi ikusten ba. Nik bestian esan atzo Goixerrikin da aratzekin eginan afaltzen, gorkatu esuk, eta esan zuen niretzat favorito dela, Manzik eta niretzat aldixuela sustu eman, baina Barandika eta López niretzat pareja asko dela. Hala ikusten duzu gorka? Bai, a ber, eske Barandika López inautek izan da bena, ikustezu zelako partidu egon izan jokatzen temporada osun zier, da baina Gernika López entzat frontoi hona izen da, gero argi da, Ladutxo eta Manzi be, bixe di peligrosuk da partida hona jokatute, sustu aldotziela baina neupe asiratik ikusten egon, da bain be ikusteot, Barandika López be, asko daukiela erakusten da nino. Kusimiko da, partida bat da, edo ze pasan dike. Bai, horrek gero tensio, horrek hainbeste favorito ipini dudanoke bai, berak ere tensio igarriko gara, seguru, oan derrigortu dozela irabaztea, berak ere tensio igarriko bai. Txartu da, nahin momentu neure daz, biduz galduen, Alesek eta set bat irabazi ben. Eta Manzik eta bai. Eniaut, sakea, zein zaila dan sakea kentzea Gernikan, Gernikan eta egon, ez da... Joan bat ipat, ez? Bueno, bani egon Gernikan... Nahiko guztero nahi atatzen oan, adidez, kinaratan geixo kostau izan zat. Ni uste Gernikan gaina gero pelota bixiagin da otean agin ondo, ni uste winter hontan bastante, Xabi pare batzak eta batean nion, baina ni uste ondo nahi atatzen, ez dela auki faltaik sakez behintzat, ez dela zela auki. Eta, bueno, asko praktikatzen gauza da, ez? Mejoratzeko askoagat, gero duda, sartzen mazusakea duda, utxesuko itxuera indarrian atea, o suabe atea. Goixerrik esate izu, klabeak ematizkizu, sakei. Bai, Goixerrik esate suabe eta gora atatzeko da zeiter dira, baina atean bihar da. Erresa da, Atea gara, gora suabe, esate indarrik esatea bintzat, porque indarrian jotzen bezu azkenian, zuk indarrak ematen bezu, askarru da belotia eta denbora itxuega zu rematea jatzeko. Baina eror misterio asko pasatzea burutik. Atzo bertan Manel, 12 eta 9 bigarren jokoan, eta Urrutiak agortuta zeuzkan sake guztik.
ia bosgarren pasain da, osea, que hace lastrea, Bai, horra askotan pasaten da, bitxu, lehen zan da, ala dutxepe euren kontra bost pasa gaztago esan, da gero ensegiak ez da ondo batetan hasi zen. Mm. Bai. Mm. Eta zezaten joan, hobetzeko, zer hobetu beharra, minaut, Jo, nik burua tranquilo gutzen, nik uste hortik gero etorgo gara beste. hori denok gadoz gaude, baina hortik aparte. Gauza asko, teknikamente dana tranquiloen, bi kosta bat hartzeakoan pelotia ondo parau, ondo behirau, dana, nik uste asko la mejoratzeko zentzuan, eta bai jokatzen, eta bai burutik, tranquilo duten. Gauza. Donel, denok daukagu, bueno, zuek daukazue zer hobetu beharra, zure kasuan dara, Danetik. Danetik. Aitxitxe galdetu bestela nani, entzien da gure telefonik egizten da. Aitxetxi bat galdetuko jozu horrek, nola, diagnostiko bat egiteko, Egunero gotu da telefonatik idazten, kineli jokatzen omakotxin tanto bakotxin WhatsAppak bidaltzen duren da. lenguan berba inun telefonoz, bain dola bi hiru egun, zuen partidua jokatuta gero, eta esan nio, bierra piletu intzaizu, leno, mai ezire, eta bain, Kuentana. Dania, Winter, era Alex Begon Winterra junguseko, Bai, dana, bat ikuseko dana. Murka, hobetu beharra, Bai, gauza asko ez, nik bentsat dana aukegule zozen, nik nire kasun adibidez eskumi, nik daukoten gorputzaz eta handixena, errebezaz gogor emoetzet, baina nik bentsat eskumi apur bat hobetuko baina ben mingeixen gonebela, da, hoixen, bat ez be. nola ze hobetu beharra ikusten dezu egorkaren jokuan, Asko ez. aurrelari bezala, bikote egiten dezuenian, bueno, gorka, jokatu horrela, Nik asko, batea bastante jokau izan dugu, egon dala para urtebete bantxe mundiala bate irasien da goza gorkain jokatzia ez. Azkenean gorkak asko dominatzeu tantua eta pelota bajua eta atatzen behu behan rebesien mi asko etxo da besti rebotatzen ipintzei jota. Orduan, ni uste delanteruai ue aurre irikitzei dola, hueko asko delanteruai da rebotatzen ipintzen behu hueko asko irikitzen dola eta ni uste hori behar izan dola, igual pixka eskubina mejorarela, baina ni uste ambito generaletan asko gokatzen dola. hori hiru funtzio jokatu dituzu eta alkarrekin zaudet, bi puntotan, edo hirugarren, edo... Bigaren batea osoan, momentuen. Ondigo, iaetu zua, aguantatzen begu horre ez gehango izki. Ez, bainatiko bazinete... Bai, ontsa matxuko zoan. Firmatu leke batxe, ez? Oto. Bai. Ozanen, Ales goitia lenguzua. Bai. Haze marroia daukan, hemen bai izitin jokatzen haitu, eta Bai. jun, bueltatu berriz, amaseian jokatzen du. Bai, Amasei eta amasei. hogeita hiru jokatzen da, bize gisa bai. Hona etorri zainine kostau gakon, hemen oitziz, danak esaten da oso diferenti dela, baina konturetzez aslako diferenti dan, kantxa sartzaren momentu. Da, hasieran oso txartu hasi zan, kordeten alelemo 6 partidu, oso azpi danak galdu bazan, gero hasi zan martxe hartzen, da, oin irabaztotxu partidu batzukan, da, gero, aparte, Winterrin be, ez dauke papel errezoi momentun, ze kontrari jokatzako zen bixek oso pareja gorrai, baina, bueno, nik alez ondo zotzot, urte askotan abatu beraz, da, ikusitxena partido oso gatxakales irabazten, da, kapaz ikustot, bera bakarri pe sorpresa hundi bat moteko. Baina, lan asko miko dago. Arki. Bueno, zerbait egituko edo Winterrari buruz, o zerbait gogoetaren bat, edo... Zai, guain, jatzen zaizkizue hiru hilabete ia, minik hartu gabe behintzat, ez? Importante, muy importante. Bai. Muy importante, ez? Arian ez du ematen, baino 5 egun segidan, bi matinezakin, ez? Bai. Idartuna, Doble lepo, izan da, behizu, hainkat. Zeukitxo normalen matinez amaitzen da laurek eta lauterdi bueltan, da seiretako hasta frontoin umegu. Osa, daukegu etxagun, bazkaldu, 20 minitxu amos, minitxu eskaso, datzak jokatzera. Da gero kiniela jokatu, gorputzen bero da, gero zitxu berriro sartu, da, lesionetako Papeletan dixe da, bola, orduan, Bai. kurbat zain duen bida, bai. Badarki, bueno, nik uste igual benetxe bertan utziko dugu, ia nuskeo gorroi bat minutu inditugu, zerbait aipatu nahi badezue, edo bestela hori temporada ondo bukatu, anaginak eginda,
alba da eskaparate hortan sartu, dane, zergatik ez, ez? Ustekaberen bat hortxe danera barrun, Peloti borabide jarri. Hagen egin zu basaileke. Atxitxak postuko litzareke, Joder. Postu. Etorri. Hor, denok biltzezeaten nian, pelota dezuek gaia, edo mundu guztiak askatu zuen. Pelota txirizkidan ez du. Familixan. Ez da goztatu maik. Ezin da, imposible. Horremeste pelotari maizen jarri txegon da, ez izu beste zuzenen buruz bain, imposible. Harina berandoa beti urtean daute meik maizen. Eta haitxitxe garrazoi beti. Jefe berada. Kapitan general. Bueno, Lurka, sorte honena, berdinen jaut eta ganerre berdin. Etxi eta temporada on bat euki, minik hartu gabe. Notizak. Hori importante. Eskerrik asko.